Arratsaldeon, hementxe gaude, orainean. Sustraituta, orainean bizitzeko gogokin. Zertarako? Pozik, lasaiago bizitzeko. Daramagun abiadura hau pixka bat moztuta, hementxe, kieto parau. Eta hortarako, egunerokotasunean sartzeko aria, meditazio informalekin. Eta, usaimenakin aigara hor. Usaimena, usaitu. Zenbat gauza usaitzen ditugun eta ezkea konturatzen automatikoki bizi garelako. Bai, noiz behinka sartzen zea leku berri batean eta esaten zu, usai hau ezberdina da, leku berria delako, baina etxea sartu edo lantegira edo betiko taberna edo ez dugu ezer usaitzen, betikoa da eta ohituta gaudelako. Eta honekin galdu egiten dugu momentuak orainean egoteko eta guk orekatzeko. Eta orduan zer egingo dugu usaimenarekin? Oso arresa, informaletan ari garen bezala. Hau da, edozein momentuan dela eta gelditu, arna sartu eta arreta osoa gure usaimenean. Segundu batzuk. Zer usaitzen dut eta zer hori ez da hasteko buruari bueltak ematen. Hau da kurasan bat, janaria, errestaurant bat ez, baizik eta guk usaitzen dugu bakarrik. Eta usaitze horrek guri ekartzen gaitu orainea. Eta burua lasaitzen dugu, gorputza lasaitzen dugu. Hori pasata gero, aurrea, jarraitzen dugu bizitzarekin. Gero arte.